Eneko Sagardoi, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Urduri altzaude? Urduri, pozik eta amets batean bezala. Bai, Bai. Begira. Bai, ene ustenik hau egingo nuenik ez da egia. Egingo nuenik bai, nire testu batzuk holtzan jartzea eta baina gehiago inpaktatuta nago daukagun talde osoarekin, ez? Musika barrokoa, abeslaria. Hori da, esan behar nun, nahiko lan ausarta badela, ze horrela ikusita nahasmen bereziare izan daiteke, ezta? Orkestra barroko bat, eta gero aktore bat. Oraindik izenburua ez dugu esan, ea errenkan segiden esateko kapazote garen, ezta? Moto membra Jesu Nostri. Bikain. Eta bestela ohituta gaude, antzezlan bati gero soinu banda edo jartzerena, baina kasuntan aldre bez. Hori da. Dagoeneko existitzen zen, kompositorearen izan ez dut esango. Dietri Buxtehude. Buxtehude, maia 680 urteko edo lan bat bada. Jesu Kristoren gorputzaren atalen gainekoa ari da, 7 kantata, gorputza atal bakoitzeko kantata bat, eta horren gainean, zuk zizelkatu behar izan dituzu kantata horiek, eta zuk egingo duzu nolabait ere gidari, zati horietan barrena, zuk zer horrek lehenengoz idatzitako antzezlan batekin. Beraz, urduri egoteko motibori baduzu, eta ez naiz presio sartzen ari. Bai, urduri nago, eta gainera emanaldi bakarra, ez? Printzipioz orduan da, edo oso ondo, edo oso gaizki, baina onerako eta txarrareko emanaldi bakarra. Eta bakarra izatek ematen dio berezitasun bat. Ze azkenen da akontezimentu bat. Berriz ez da hori sekulan gertatuko. Guztiz, ez? Orduan, klaro, pasatzen dena da, lagun guztia, familia, danak egun horretan datuz, ez? Eta orduan, baina, ospakizun bada danak gainetik, edo lan sentitu nahi dut behintzat, ez? Moto membra Jesu Nostri. Izan da pixkat kasualidad askoren batuketa, ez? Hasiera baten, Lucia Astigarraga zuzendaria eta biok batera lan egin nahi genuen, eta bagenbiltzan novela bat adaptatu nahian, Arriagari eskainita, eta Kalisto Bieito Arriagako zuzendariak esan zidan, zuk ez duzu bai idazten, ze bazituen irakurrian irain bat estu, bai idatzi. Eta orduan baietz, idatziko dut, eta gaur arte ez da. Orduan pixkat izan da, eurak bazeukaten kontzertu bere hitzeman da, eta deskubritu genuenean Buxtehuderen lan hau, ikaragarria derra dena, musika barrokoan enaiz zalea, ez aditua bereziki, baina benetan da harrigarria eta zaletu naiz ikaragarri, eta lan hori izan da, 7 musika zati horien artean, historio bat kontatzea, musikari berari protagonismoak kendu gabe, hori da obraren muina eta jendea kontzertu bat ikustera etorriko da, baina nola elkarrizketan jarri kontatu nahi genituen edo mugitzen gintuzten zenbait kontu.